Horri hitzain jamintzoko urte honetako azkenengo saiora. Gaurkoan Aragoiera izango dugu hizkuntza gonbidatu eta Iris Campos hiztun eta hizlari gonbidatu. Guretzako oso berezia da, hain pertsona energiaz betetako horrelako pertsona bat hona ekartzeagatik, formakuntzaz soberan doana eta ekintzaz ere soberan dagoena. Zaragozako Unibertsitatean egin zuen doktoretza tesia, duela gutxi entregatu zuen eta ondo bidean urtarrilean defendatuko du, beraz puri-purian dauka gaia. Bera hiztun berria da, familiarekin bazaukan harremana Aragoierarekin eta gerora hasi zen ikasten eta aktivismoan jorratzen. Eta hasieran magisteritza egin zuen, gero giza zientzek egin zituen, gero filologia aragoiko mentzioa egin zuen eta bukatzeko doktoretza tesia eta dena jarraian. Horretaz gain dagoeneko hainbat liburu argitaratuak ditu. Adibidez, Aragoieraren egoera aipatzen duen liburuxka hau, Ambistas izeneko dokumentalarekin batera. Ale bat eman digu, orduan saituko gara egunen batean jartzen edo eskatzen baduzue arazorik gabe eman aldizuego ikusteko. Eta horretaz gain, hainbat ikerketa eta liburu eta liburuxka artikulu argitaratu ditu. Bat soziolinguistika aldizkarian berehala argitaratuko du bat euskeraz, eta besterik gabe, ziurrenik hitzaldi interesgarria izango da, berari emango diot hitza orain, eta hitzaldia Aragoieraz egingo du, nik uste dut erraz ulertuko dugula, baina zerbait ez baduzu ulertzen, galdetu diozu eta anotatu zuen liburuxkan, hala ikasten joango garelako. Eta besterik gabe, eskerrik asko Iris Camposi hona etortzeagatik, eta, ea zer moz ematen diogun amaiera urte honi. Eskerrik asko Iris.